Uy, qué susto. Uy, zaratoi. Bu. Ni naiz. Eta zuzara, na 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 na. Vale. Goiuri zure mikroa. Kaixo, kaixo. Kaixo. Amaia? Hello. Vale. Naiz irratian, bigarren kafea. Atzoko saioa entzun bazenuten jakingo duzue. Ez ezagun bat gerturatu zen gure estudiora. Poltsa bat utzi zuen atean eta korrika alde egin zuen. Poltsan bigarren kafearen katiluak, platerak eta gaietak zeuden. Begira, begira. Oraindik ezakigun nork utzi zizkigun, baina jarri dugu abian ikerketa talde bat. Guk bitartean gaietak jango ditugu. Eta kafea edango dugu katillo loredun politxo honetan. Bestadera jartzen baizu maitena ikusiko da. Hori da. Bueno, hemen. Hemen. Ez beste inon. Eta kafe usain honekin prest gaude irakurketa klubari hasiera emateko? Zein dia, gaur landuko ditugun idazleak? Aitzindarietatik hasiko gara. Gaurko egunez hil zen Selma Lagerlöf, idazle suediarra. Literaturako Nobel saria jaso zuen lehen emakume izan zen, 1909an. Fantasia handiko eta kolore biziko eleberriak eta ipuinak idatzi zituen. Bereziki famatua da aurrei Suediako geografia irakasteko idatzi zituen ipuinak. Eta gaurko egunez jaio zen Cesar Vallejo, Hego Ameriketako literaturako poeta nagusietako literatura eta zuzenbide ikasketak egin zituen. 1908an kartzelan sartu zuten 3 hilabetez indiarren aldeko jarduera politikoa zela eta espetxean zela hasi zen idazten Trilce poema liburua, bere lan nagusienetakoa izan zena. 1923an Parisera jo zuen eta etzen inoiz bere sorterrira itzuli, bere herriarekiko lotura baina inoiz ez zuen hautsi. Parisen hiltzen berak aurre ikusizun bezala. Hitz hauek idatzi zituen bere poema liburu batean. Parisen hilko naiz, ekaitz egun batez. Jadanik oroitzapenean dudan egun batean. Parisen hilko naiz, ostegun batez, bai. Zeren bertsook idazten ditudan ostegun honetan, ene besondoa proba gogorrean baititut ipini. Lekuko dira osteguna eta besondoak, euria, bakardadea eta bideak. Bai, ostegun batez agian, udazkenean. Etzen ostegun batean hil, ostilal batean baizik, eta etzen udazkena. Baina agian udazken giroa zegoen egun hartan. Zirikatzen Tani berri zain Ausko Gaurko egunez jaio zen Izet Saragilik, 1930an, zalantzari gabe Bosnia-Herzegovinako poetarik ezagunenetarikoa. 30 poesia liburu baino gehiago idatzi zituen, 15 hizkuntza baino gehiagotara itzuliak izan direnak ostean. Poeta, itzultzaile, saiakera, egile eta filosofoa izan zen, baina batez ere, gerraren baitatik poesia egiteari eutsi zion idazlea da Izet. Duelo 30 ordutik ona Granadak euri zaizkigu alde guztietatik. Haietako bat egan pasada orain, poema honen gainetik. Mikrotxizik jaurti dute.
maite dudan Andrearekin gerra aurrean bitxiloreak biltzen nituen lekutik. Lasai, ez gara literatura saio batean bihurtu, baina atzo Bilbao Poesia Literatur Jaialdiaren 22. edizioa hasi zen eta poesiaren munduan murgildu gara. Gero hitzen du jaialdiari buruz. Musika ere bada poesia, eta gaurkoan badauzkagu efemeride interesgarri batzuk. Gaurko egunez hiltzen T-Bone Walker, Cherokee jatorriko blues abeslari eta gitarra jole estatubatuarra izan zen, gitarra elektronikoa erabiltzen aitzindaria. Askok diote, bere musikarik gabe ez genituela Chuck Berry, Albert King, Jimi Hendrix, Eric Clapton edo B.B. King ezagutuko. Eta gaurko egunez hiltzen Tammy Terrell. Motaunetik igarro zen ahotsik onenetakoa izan zuen. Estilo paregabea agertokian, karisma jasanezina eta erabakitasun paregabea. Diskoak erroskiak bezala saldu zituen, baina Tammy Terrell ez da historiara pasa soularen diba handi bat bezala. Bere irudia bigarren plano diskretu batean mantendu da, naiz eta bere bizitza pelikula bat egiteko aproposa den. Artista Filadelfian jaio zen 1949an, aktore baten eta bizargin baten alaba zen, eta ziur zeuden Thomas izeneko haur bat izango zutela. Baina neska zela jakitean Thomasina izena jarri zioten. Guk Tammy ez izenez ezagutzen dugu. Hogei urte zituenean sinatu zituen Motowneko paperak. Gordik Terrell bezala bataiatu zuen, bere jatorrizko abizena luzegia iruditzen zitzaiolako. Bere lehen singela I Can't Believe You Love Me izan zen, zuzenean Billboard zerrendako top 40an sartu zena. Etapa horren alde positiboa Marvin Gayen eskutik iritsi zen, dueto disko baterako lagun bat behar zuena Marvin Gayek eta Ain't No Mountain High Enough izan zen elkarrekin grabatu zuten lehen abestia. Sekulako arrakasta izan zen. Diskoa kaleratuta 2 hilabetetara Your Precious Love kontzertu batean abesten ari zela, Terrellek konortea galdu zuen bere lagunaren besoetan. Marvin Gayek bertan bera utzi zuen bira eta Tammy Filadelfiara itzuli zen proba egitera. Garuneko tumore bat detektatu zioten aurreikuspen txarrekin. Bere osasunak azkar egin zuen bera. Urte horretan bertan kantatzea lortu zuen azken aldiz. Oso ondatuta Marvin Gayek New Yorkeko Apollo antzokiko publikoaren artean bere kontzertuetako batean ikusi zuenean. Mikrofono batekin hurbildu zitzaion eta You Are All I Need to Get By abestu zuten unkitutako publikoaren aurrean. Handik gutxira ia dozena bat operazioaren ondoren koman sartu eta 1970ko martxoaren 16 hil zen. Ez zituen 25 urte bete. Marvin Gayek Tammyren heriotzaren ondorioz kontzertu guztiak bertan bera utzi zituen 3 urtez, ez zuen abesteko indarrik. 1973an Let's Get In On diskoa kaleratu zuen. Get it on. Let's love, baby. Let's get it on. Hasi beharko dugu gaurko saioarekin, ez da?
Bai, aurreratu genizuen bezala Amaia Merino elkarrizketatuko dugu gaur. Non dago Mikel dokumentalaren inguruan ariko da. Eta gaur Juan Ignacio Artxoaga dator. Zeri buruz hitz egingo digu? Identitatea, aitzuloetako marrazkiak, itzen jatorria, bikingoak, gentia. Ba ez, kirolari buruz hitz egingo digu, anonik heltzen dion gaiari zen, harritut utzi nau pixka bat. Eta aipatu dugun bezala Bilboa poesia jaialdiari buruz ere hitz egingo dugu. Eta postalen lehiaketa ere aipatuko dugu. Gaurko izan iritsi dira postal gehiago, baina noski zaila izango da atzoko gainditzea. Bino, itxoen. Garazi, ikasi ez dugu koreografia? Bai, noski. Ba, kafea eta gorputzak prest dauzkagu martxoak 16 ditu gaur eta asteartea da, ongietorri bigarren kafera. Zuekin, the one and only, Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria. Gure laborategian sartzen eta kameretan dagoeneko ikusiko dituzue, Amaia Merino eta Juan Ignacio Artxoaga zintzo izan bikote, Kafea nahi baduzue, hartu hili kafe goxua. Baina gurekin dagoeneko mikrofono aurrean entzun duzue eta prest daukagu hortxe bigarren kafearen bigarrenean Garazi Lasalmandoz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Amaia Resende egiluz, asteartean astelena duzu? Ez. Ai, alroja. Goiuri ez eizarandi, arratsaldeon. Honegin. Baita zoi ere. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 163 arratsaldeak 4 eta 10 minutu martxoak 16 guk 3. kafea pasatu dugu dagoeneko, baina tendena ez dizuegu kontatuko. Plazar baduzue, geratu hor, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean ongi etorri. Twitchlariak aztoratuta daude. Wow. Aktibo, ez? Gidoi asko genuen hori irakurtzeko eta ni fijatu ere naiz egin. Ez badabiltza, jotasu. Jaramon pixka tengo eu. Venga, salseito pixka bat. Bai, eske bidez gertatu dan. Axuri beltzak idatzi gu esateko, bere amonak non dagoen bere kafe juegoa jaldezka deitu dit. Lagunak etorri zaizkiola kafea hartzera eta nozilla basotan atera bere izan diela. Eskerrak ez duela Twitch menperatzen eta segura irratia entzuten don. Zure amonari lapurtutako katiluak oparitu dizkiguzu? Nola da posible, amona gaixua? Orain bai. Wow. Eta bide batez Jon Lizek dio, hemen ari dira, garazi gora, garazi bera. Oraingoz non sartu den konturatzear dago, ez dakit zenbat iraungo duen eroetxe horretan. Eta beste batek esaten du Arkusok, Arkuso. Arkuso esate beti? Arkakuso. Bai, badakigu beti Arkuso esatezula. Inaki aserri daztigu eta... Arkuso zea. Arkakusok. Esaten du, garazi egiguzu seinaleren bat, zure fan berria gara. Garazi gauzat esango dizut, gurean eroetxe giroan zara. Twitchlarien giroan ez dakit eroetxe girori hobetzeko aukerarik baute duzu. Eta pipeline nagusi iruditzen zaizu, kantuz ederra da, Gaurko egunez, 2019an hiltzen Dick Dale surf rockaren sortzaile nagusietakoa, eragin ikaragarri izan zuen Jimi Hendrixengan, Beach Boys eta horrelako doinuetan, eta oso gauza kuriosoa, Fender Stratocasterra, Maitena ezagutuko duzu gitarra hori. Ba, gitarra mitikoaren sorkuntzan ikaragarrizko eragina izan zuen Fenderrekin elkarlanean, eta uste dut gaur egun oso gitar jole gutxi direla munduan elektrika jo, eta Stratocaster bat ez dutenak... Bai, gaur egun... Bene dute baten bat zuzenean Fenderrena edo Stratocaster hartan oinarritutako bestelako sorkuntzat eginda, baina bada gitarra munduan
horrelako oinarrietako bat, basic horietako bat. River Rockek dio, ez da ondo egin klipa, zerbait gertatu da bai. Baina guk maite duten tartean murgildu behar dugu, eta hortarako hemen orden bixe jarri beharko dugu, nora hasiko da, nora bietuko da. Zuko nahi zen hona zireno, ez? Venga, bani hasiko naiz. Maite dut, batean ez usteko planak gertatzen direnean, suertatzen direnean, gertatu baino suertatu, eta norbaitek konbikzio osoz esaten duenean, ez da, bueno, inolaz ere, ez dezu elortuko ni konbentzitzea. Baditut nire planak oso ordenatuta, gauza hauek egin behar ditut, ez da inolaz ere gertatuko, eta itzize saiatu, eta zuk, nik neuk, pentsatu, wow, vale, hemen ez dago zer egiterik. Baina inguruan badituzu beste lagun batzuk, eta konturatu zaren erako, hain tinko eta hain bere lekuan gogor zegoen hori, eraman dute beste lausotasun giro batera, eta bapatan plan horrek aurrera egin du. Maite dut hori deskubritzen duzun momentuan, eta zu zeharo ziur zauden hortan, batean pluk, zerbait aldatu da, eta lortu dut, Maite dut sentsazio hori, norbait oso posizio trinkotik askoz malgu eta lausora eramaten dutenean, eta abilezia hori egiteko. Ala bizi gara espaldian olatu. Venga, Goiuri, gaur gu hasiko gara. Bale, nik maite dut, dutxan nagoela, norbait egotea komunean nekin kontu kontari. Ui? Ahi ba? Bai. Gustatzen zaiten txikitan eta ama derrigortzen nun, torri eta dutxetzen hau bitarten, kontatu jazu zemuz laren, bueno, nahi dezuna baino kontatu. Eta gerora, lagunekin ere, noiz behinka, horrelakoak egin izan ditut, eta ninago dutxan, eta kontu kontari norbait, hor eserita edo apoiatuta, eta ez dutxan nerekin, dutxan kanpo, eta izketan. Eta garazi lasalmando zen maite dut azin da, Bueno, atzemen egon ginen hitz egiten tatuajeetaz, eta maite dut tatuajeetaz hitz egitea, tatuaje berriak pentsatzea, tatuajeak egitea, eta tatuaje mundua, generalan ikusteet. Zenbat dituzu? 4. Wow. Bai. 16 urterekin hasi nintzen. Naiz hemen laborategian tatuajerik ez daukan bakarra. Nik ez daukat. Zuk ere ez? Tatuajerik, ez. Piercinga daukat. Ui. Txika. Ai, txika. Eta zure maite duta, Amaia Resendegiluz, Anderea? Maite dut asko, berdin zait, aspaldi ezagutzen ez dezun pertsona batek, edo zure lagun min batek, zure inguruko norbaitek, entzuten dunean adibidez abesti bat, edo irakurtzen dunean zerbait, edo ikusten du marrazki bat, eta esateiz, gogorarazi dit zurekin momentu hau, edo pentsatu dut zuregan, hau ikusi detenean, entzun detenean, maite dut jendeak olako detaiek eukitzea. Ona. Pentsa, gure entzulen artean ere baditugu maite dutak, adibidez maite dut jende atseginari sorpresa atseginak egitea eta pozik ikustea. Eta Xuri Beltzak erantzun dio Inigori indirektak, Inigo indirektak botatzen, ez da gitan Inigo indirektak botatzen ari oten aizen. Ari zean planaren asunto honekin. Hori, nik aina jakitea litzateke, Xuri Beltza. Arkakuxo dio, zuri Goiuri dutxa tolk gustatzen zaizkizu, edo 24 ordu asteko 7 egunetan? Aizu, zeba. Zakit. Txapa sartzei zuet? Ez, garbia zaudelako, agian hori izango da. Claro. Tatuaje erakustaldi bat eskatzen dute mendik, diote tatu politienak japoniarrak direla. Akaso Hokusairen olatua tatua zaken horbaitek? Existitzen. Bai, egongo da, ez? Eta horrelako kontuetan gara, Maitena Salinas. Beiztegi, zein da zure maite duta? Nere maite duta da gaur, gaurko nere maite duta da, atzo, Dardara dokumentala ez bakarrik ikusteko, aurkezteko aukera izan nuen, punto de vistan, Iruñan, eta Gorka Urbizurekin, denbora bat ere pasatzeko tartea izan nuen. Eta ze politia den sortzaileak, ez,
eskuzabalak direnean. Normalean, horrela izaten dela, ezta? Eta eskuzabaltasunez sortu eta elkar sorkuntza bat ere sustatzen dutenean. Ze kasu honetan zuzendaria da Marina Lameiro, eta, bueno, kriston dokumental tzarra indu, nik uste du bai berritxarrakeko zaleak zein ez direnak, edo agian, hain gertutik errapatu etzaienei ere, iritsiko zaiela. Odola zeinetan baduzu, nik uste dut dardara, hori dardarazi ingo dizula. Behatzak bihurritu, ean norbaitek astua duen, akorde minoren bat. Tamin eman arte, zure... Oh my god, Maitena Iruñera etorri eta bisatu ez! A ber, Arkakuso, atope ibili nintzen. Maitena Iruñan izan zara eta garrerotiko gabe itzuli, sakrilegioa. Egia da. Garrotiko, bueno, esan behar dut nik 175ean naparra naizela, Dena da. Dena da. On guztia, ni naiz. Amazoneko futbol taldeen kamiseta zerrenda bezalako xea da Maitenaren aberria. Ja! Berritxarraken katedral bat honekin murgilduko gara arratsaleko 4 eta 20ko mugontan, gaurko bigarren kafe hontan. 173 garrena, Garazi eta Amaia badoaz, eta beste Amaia bat etorriko da, eta gai asko ditugu. Aurreratu dizkizuegu, adiegon bazarete, badakizkizu eta bestela, adiegon. Beti bestena entzun, loak entzen didanari, ekintzekin erantzun, lagun arteko uneak luzarazi, maitasuna egin, maite dugunekin. Maitena, hemen diote gainontzekoak ere nafarrak zarete, baina bueno, gora Nafarroa maritimoa. Dokua ikusteko klinesak prest ditugu beste lagun batek eta biok. Arkakuxo, idatzi ondo, hitzak falta dira hor zure esalditan eta adibili barrute menia esmatzen. Gaietarik utzi aldiozu idoiari Tolosako bat berarentzat zen, hoixi utzi diogula. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo aserrarasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dute naita, naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu,
Haupa, kaixo egunon, Asier Errasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez Claro. pixkat Claro, iztotela edo hau zarela. euskaldun berria da. Kaixo, Nik Asier ezagutzen Errasti dut- naiz irratikoa. Naiz Nik Asier ezagutzen Errasti dut- naiz irratikoa. Nik ezagutzen du tipo bat deitzen dena aiam. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta aiam, esate zen. Eta irakasleak esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena aiam. Bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta bizi iraupenaren oiuen ostean, bapatean isiltasuna. Agur esateko aukerari gabe, zer gertatu den jakiteko eskubiderik gabe. Arrazoia zordun gelditzen den eskenatokiaren erdian, bakarrik. Beste aldean, aldiz, informaziorik gabeko epaiketak. Probarik gabeko salaketak. Isolamenduaren justifikazioak. Baina Mikel Zabaltzaren familia eta lagunentzat sekula beteko ez den utxune amaigabea. Mila 1985 azaroaren 26 da. Donostian atxiloketak ematen dira aurreko eguneko 3 erailketen ondorioz. Nafarroako Orbaizetan sortua eta Donostian autobus gidari lanetan dabilen Mikel Zabaltza 33 urte ditu eta Guardia Zibilak Intxaurrondoko kuartelera darama. Baita bere bikotekidea Idoia Ierbe, Bianai, Patxi eta Aitor, Jon Erretxe laguna eta Manolo Bizkar bere lehen gusua ere. 1975ko terrorismoaren aurkako legeak eurak isolatzeko baimena ematen die, eta gero bertan zer gertatu den informaziorik ez plazaratzeko ere, edo ez eragarbian behintzat. Kaleak eztanda egiten dute, haserrealdia areagotzen doa egunak aurrera egin ala. Susmoa egi bihurtzen den arte. Mikelen gorpua erreka batean aurkitzen dute, 3 egun lehenago, familia eta lagunek, bilaketa lanak egin dituzten erreka berean. Eta orduan etzegoen. Sumindura tristezia amaigabean aurkitzen du bere islada. Bata besteari begira. Bata besteari galderak botaz eta erantzunik jaso gabe. Euskal Herria astindu zuen estatu krimen baten historia kontatzeko non dago Mikel dokumentala argia ikusten du 2020ko zinemaldian. Eta guzti honen inguruan hitz egiteko, Amaia Merino Unzueta, zuzendaria, aktorea eta muntatzailea dugu. Asier eta biok film luzea zuzendu eta montatu zuen bera naia den Aitor Merinorekin batera, eta gaur egun Non dago Mikel dokumental luzea zuzendu du Miguel Angel Llamasekin batera. Giza eskubideen defentsan diardu beti, eta naiz eta urteak eraman dituen atzerrian, bere sustaiak beti izan ditu presente. Ez da, Amaia? Bai, arrasera. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, plazer handia da, guretzat zu hemen izatea. Baita niretzat hemen izatea ere. Ze poza. Bai. Bueno, Non dago Mikel dokumentala, badakigu arrakasta itzela izaten ari dela, oso denbora gutxian 10.000 ikusle baino gehiago lortu dituena. Nola bizi duzue, publikoaren harrera hori? Wow. Ze esango dut zakatitzaik. Esan aldut. Esan dezakezu. Denetarik. Eta ez dut aurkituko ezer gehiago esateko. Nik esate dut magia izan dela. Magia. Bai, nik uste hoi dela. Top 10ean gaude. Otsailaren 26tik ona. Gaur esaten zuten naizta
Oscarreko pelikulak ere karteleran sartu diren, guk jarraitzen dugula hor 7. postuan uste dut, bai. Wow. Bai, hori jakimina da, ez da? Bai. Bai, eta benetan gaina pozgarria, naiz eta non dago Mikel oso dokumental latza den, errealitatea erakusten baitu. Nola izan ziren lehenbiziko pausoak, astapenak, hau da, strukturaldetik ere pentsatzen dut horri buelta asko emango zeniotela, ez da? Bizuzendarien artean, nola hasi zen, non dago hazia? Bai, hazia Orbaizetan beran dago, duela 10 urte, Orbaizetako Mikel Zabalzaren lagunek, pitu deitu zuten, pituk badu Iruñeko ezaki nola den, ahotsa.info webgunea edo, eta beraiei deitu eta eskatu zieten, konturatu zirela gutxinaka, baina etengabe gazteek etzekitela oso ondo nor zen Mikel, zer gertatu zen, eta gutxinaka ahazten aizela gertatutakoa. Eta orduan, mesedez egin bideo bat, edo egin halako zerbait hori eskatu zieten. Eta orduan, ipini ziren dokumentazio lanetan, eta gero hor, arazoak sortu ziren ere, oso luzea delako, halako edozein dokumentala aurrera teatzea, egia danok dakigu nahiko zaila dela. Eta orduan, denbora pasata, duela 3 urte ni Ekuadorren bizi nintzen oraindik, etortzear nengoen. Eta pitu nirekin jarri zen kontaktuan, lantaldea aldatu behar zutela, eta nik nahi nuen parte hartu. Nik esan nion, lehenik eta hemen nola ez, Mikel Zabalzaren gertatu zenean, nik 15 parkatu. Urten euskan, eta biziki oso, nola esango dut, oso biziki bizi izan genuen oroitzen naiz, baina perfectamente. Eta orduan erakutsi zer duzuen, erakutsi, eta nik hor ikusi nuen pelikula bat egiteko aukera ederra bazegoela. Eta orduan baietz, eta orduan Euskal Herrira, eta orduan hemen gaude. Zorionez. Bai. Artxibo irudiak ere erabili dituzue asko. Bai. Ikusi ez duen erentzat ez dugu ezer garrantziurik esan nahi, hau da, joan daitezela ikustera pantaila hundian, ez da? Bai, baina ez dago spoilerrik egiteko modurik, ez dago. Danok dakigu zer gertatu zen, eta gainera guk pelikula egin dugu horretarako ez dezan hau astu, eta orduan struktura eraginkor bat dauka, baina nahiko sencilloa, ez dakit nola adierazi, 3 ardatzen artean, nik esaten dut 3 hile sorta, eta horrekin txirikorda bat egin dugu. Ze 3 hile sorta dira horiek, nola azalduko zenituzke? Bai. Da transmisioa bera, ilobek eramaten duten hile sorta, gero da tortura, eta Mikelen hitza, nolabait, ordezkatzen duen Jon Arretxeren testigantza, 2. txirikorda eta 3. txirikorda. Zorionez, eta ez dakigu zergatik, baina hau ere magia izanen da. ETB, oso berria zen ETBek, grabatutako, asko implikatu ziren langilek, eta hori nabaria da, eta asko grabatu zuten, eta izugarria dena, edo behintzat ohikoa ez dena da, gorde zituztela kameraren brutoak, edo gordinak. Gorde eta artxibatu zituztela bruto ugari. Orduan, horrek ematen zigun, hori izan zen dokumentazioaren parte bat, ni iritsi nintzenerako hori dana jasota zegoen, baina zegoen ez zioten nik eman nion behintzat importantzia edo eman, nik esan nuen, baina eske, honekin, guk kontatu aldugu zer gertatu zen, ezer gehiago esan gabe. Eta honek emango dio indarra pelikulari. Eta ala egin dugun. Orduan, 3 hile sorta horiekin sortu dugun txirikorda. Material horretan topatu duzu, Amaia, kontakizuna egiteko modu bat, kontakizuna egiteko modu oso egiazko bat, oso soila, zuzendari bezala, ez da trampetan, baina behintzat koloreztatze eta azukre gehiagitan ez murgiltzeko eta oso egiazkotik heltzeko, ez? Eta horre, lehen aipatzen genuen bazkaltzen, zuzendu bakarrik ez, muntailanak ere egin dituzu,
Eta ez dakit osote duzun gehiago zuzendu muntai aurretik baino ere, ze dokumental horren muntaian badago zuzendaritza lan ikaragarria ez? Bueno, nik zuzentzen dut muntaketa egiten dudalako. Halaxe da, ni muntatzelea naiz, nire ogibidea horixe da, hori da azken, Jesus, jazakit, zenbat izango dian, azken 25 urtetan egin dudan lana, beti, ez dute ezer gehiagorik egiten, edo ezer gutxi gehiago egiten dut, eta orduan nire zuzentzeko modua hortikan abiatzen da. Hortik aurrera, eta galdera importanteak egiten. Eta proiektua bera ezinea proposagoa muntaitik zuzentzeko. Hori da. Ez dago tarte handiegirik bestelako zuzendaritza lanak egiteko ere ez? Claro, bueno, nik ezakite nola ikusiko nuken, edo zer asmatu ezagin iritsi nintzelako ja, dana jasota zegoen momentuan. Eta nik, de hecho, esan nion Pituri, Miguel Ángel Llamas, guretzako da Pitu. Bai. Pitu, hola. Esan nion Pituri, aizu baina ez dugu gehiago grabatuko. Segia esan, kanpoan gelditu dena 95% izan da. Pelikulatik gelditu dena orduan. Ez dugu ezer gehiago grabatuko, eta hemen legea, bilon artean ipiniko dugun legea, dagoenarekin egingo dugu, eta ederki gainera. Eta ala izan zen, tematu ginen, eta 2 urte, egun ginen, lan egiten, eta jazta. Aipatuzu EITB-ko artxibategia, baina Euskal Herritik kanpoko edabidetara ere jo duzu, El Mundora, adibidez. Bai, hori izan zen ere dokumentazio lanetan asko zabaldu zen egia zen dokumentazioa. Ze imaginazazu 35 urte pasa dira, baina 35 urte bizirik. Ez da hori hor gelditu zela, baizik eta familia jarraitu du, ez da izan inoiz epaiketarik, baina maiz badago sumario bat, eta bar orduan, oso afera luzea da. Orduan, dokumentazio lanaren parte izan zen, El Mundoko kaziteriekin kontaktua egitea. Zergatik eta beraiek El Mundo hasi zenean, esan dut lehen ETB hasi zenean, ETB hasi zenean lehenengo euskaraz galdetzen zuen. Ikusi alda. Bai, ikusten da. Ikusten da dokumentalean. Nola, euskarazko galderen ostean, galderak gazteleraz egiterik ba aldu, eta erantzuna da, bueno, ez egile gustatzen baino egingo ditu. Bueno, ez zai gustatzen baina tira. Porque nik ja memorizak. Bueno, ez zai gustatzen baina tira. Bai, orduan El Mundok ikerketa lanak egiten zituen periodismo de investigación esaten zaion hori. Eta, beraien ikerketaren parte bilakatu zen audio famoso hauek. Eta gure eskuetara iritsi ziren. Que yo mantengo plenamente la confianza de que Mikel Zabalza aparecerá o será encontrado. Audio hoien inguruan, galdetu nahi nizuke, nola liteke audio hauek jakina aurretik ja zuen eskuetan egongo ziren, eta aldez aurretik beste askoen eskuetik pasako ziren, eta batez ere belarrietatik ere, nola liteke orain eta ez lehenago hauek plazaratu izana? Magia berriz ere. Ez da dut benetan. A ber, gu pagenekin, de hecho ni lan egiten hasi nintzenean, galdetzen nion Pituri, Pitu, zein da gure hita? Zer da zuetzako garrantzitsuena dena audio hauek? Bale, baina gero ez genuen ikusten, nun sartu? Eta denbora pasata ez genuen ikusten, non sartu. Baina bagenekin garrantzitsuak zirela, de hecho audio horiek bueno, ez egin noraino, itzegin aldudan. Tiki. Bai, audio horiek esan bezala, transkripzioa ezaguna zan, argitaratua zegoen, eta de hecho epaiaren zan baita audioak ere.
baina desestimatu egintzun, ez zelako ulertzen, imaginazazuz, morro, esaten dut niz, guk bai, ulertzen baldin badugu, zergatik ezin zuten nahiek ulertu. Bueno, tira. Eta, baina, klaro, ez zuen, badira filtroak, ez da, entzun nahi ez duenerako filtroak ere, badira, orduan, pues, ez dakiz zergatik hor gelditu zen afera eta audio horiek ez ziren entzun. Familiak bai ezagutzen zituen, bai? Entzun da zeuzkan. Eta hemen dator magia, ezakin nola badakin nola, justo estreinaldia baino aste bat lehenago, eta holasen izan zen, pak, derrepente audioak. Eta danok entzun, ez? Ikus entzunezkoen garrantzia. Gauza bat da irakurri, eta besta bat da entzutea. Eta orduan entzun izan genuen. Eta, klaro, horri bai ezin diozu hain erraz uko egin. Sinesgarritasuna beste maila batean da, ez? Entzulek ere galdera batzuk eta bota dizkigute. Bueno, Xuri Beltzak esan digu, herri gisa behar beharrezkoa dugun lan bat egin duzu, Amaia? Mila esker lantalde osoari, eta horrekin batera galdera, El Mundo kutzi dizue euren hemerotekan sartzen? Galdetu digute. Ez dakit, porque ez nengoen nik garai hoietan hemerotekan sartu, ez dakit, pitu, kaixo, ezin dut erantzun. Venga, pasatxan da, beste galdera, Arkakuxok dio, zein izan da dokumental egiteko prozesuan zaiena suertatu zaiona, bueno, zaizuna edo zaizuena? Pues, esango nuke igual Jon Arretxeren hitzak ezautzea, eta gero Jon Arretxeren desagerpena, ez? Izan dela. Hori izan da, kasi esango nuke, dana dago horra, ez da? Idoiaren hitz batzuk ere esaten duenean gorrotoa. Oi ipurdia ipintzen zait, baina, bueno, badira gauzak, zuk gertatzen zitzaiguna, zan, gauza txiki batzuk behin eta berriro entzun, porque zuk lan egiten ari zara material horrekin eta entzuten dituzu gauzak mila bider. Baina beti emozionatu egiten zarenean, emozionatzen zarenean zuk dakizu hor eskuartean daukazuna benetan indarra handia duela. Orduan nik esango nuke Jon Arretxeren hitzak gainera guretzako beti Jon Arretx izan zen. Mikel ez dago gure artean, baina badaukagu ze suerte ona izan dugun, halako tipo eder iztun ona, eta hain ondo adierazten duena zer izan daiteken tortura. Hori da ipatu izan dugu eguna betan dokumentala ikusterakoan, Goiurita biok ez, Jon Arretxek baduela bere biziko protagonismo bat, ez? Non dago Mikel, hemen dago Jon bat izan lideken neurri batean, ez? Eta hor, oinarri hortan ere jarri duzu, ez? Kontakizunaren indarra edo, ez? Bai, esan bezala, hain botere handia zeukan Jonek bere hitz egiteko modun eta bere hitzen bitartez, bere ala konturatu ginela, hori izan behar zuela, 3. hanka edo zutabea, Jon Arretxe behar zela izan. Oso argi geneukan gainera, zer eta zer daukagu, Jon Arretxe Pako Etxeberriaren aurrean hasten da eta bukatzen da gero bitartean ikusiko dugu, porque ez dago spoilerrik pelikula honetan, ikusiko dugu nola irudikatzen duen, Jon Arretxe zinema munduan oso ezaguna zen. Bazelako arte zuzendaria, aktorea ere izan zen, jente pilak ezagutzen zuen, eta maite zuen Jon Arretxe. Eta orduan, izango dugu aukera, pixkan berak nola irudikatzen duen, bere intxaurronden egondako pixu hori nola ekartzen duen, gure aurrera, ez? Eta prozesu hori bizidu ikusleak. Hori da, agaso zinematografiatik gehien duena, ez? Dokumentalak, momentu horiek. Lehen aipatu duzu, Amaia, iritsi zinela proiektua dagoeneko, abiatuta zegoela, hori zeurtzetan izan zen galdu zeitatu hori? Bai, 17an. 17aren urrian edo gutxi gora bera. Eta gero tarte bat egon zen, kasi urte bat pasazan dana konpondu arte, bai, pituta biok erabaki genuen, ez
Ez, lehenik eta behin, utzi hau garbi, ondo, lasai, eta gero hasiko gara, ja, dana konponduta dagoenean. Orduan, azken finean izan dira 2 urte, gutxi gora bera, bai. Badago lehenago aipatu duzu ere, ez? Hor ilobek ere pixua handia dutela. Bai. Mikel ezagutu ez, baina, bueno, erabate bestea, isiltasun horretan, sekretupean edo agian minak eragiten duen isiltasun horretan, ez? Bereiek ezagutu egin dute zeharkan. Nola izan zen prozesueri bereiekin erlazionatzeko prozesua eta nola sortu zenuten, ez? Ze gauza oso era metaforiko eder batean azaltzen duzue. Bai, hau izan daiteke agian pelikularen 3. zutabe hau, honek edo hau, pixkata puestan eszena esaten dana, ez? Puestan eszena, baina beti benetako-tasunetik datorren zerbait. Ni ez nengoen, grabazioak egin zirenean, baina askotan entzun diote pituri esanez, 25 urte hurrena edo ospatzen zela, heriotzaren urte hurrena ospatzen zela, eta berak ikusten zuela hor bazirela hainbat neska gazte tan negar batean eta eta zaten zuen. Galdetzen zion bere buru arte, nori izango dira eta ilobak ziren. Eta orduan, harengana hurbildu eta, eta zuek, eta nola bizi izan duzua, gu behitu, jungoa gara grabatzera zuekin, pixkat, zuen historia kontatzea, eta orduan bertan izan zen, gu eske txikitatik, bagenekin amoina edo logela baten azpian zegoela kutxa bat eta kutxa horretan zirela, baina ez ziguten uzten hori hartzen eta orduan 20 urte geneuzkala edo ez dakizen bat, hartu genuen eta eta nola izan zen, egintza zuen nola izan zen aldi horretan egin eta karo, berriro egin zuten, atera zituzten gauzak, ja hori gure aurrean. Orduan, metafora ederra da ezagutzeko nola bizitzen dien gauza hauek, ze hau ja ez da familia barruko transmisioa, baina islatzen du gure arteko transmisioa ere. Hori da, gizartearen islada da azkenean, ez? Gure herriaren, testigotzat edo hartu dezakegu. Badago hemen norbait, galdera bat botatzen duena, eta nik uste denok buruti pasatu zaigula ere, eta egin behar genizun galdera hau, eta esaten duan errotak. Oso dokumental ederra eta unkigarria. Dokumentalaren amaieran, Jon Arretxe eta Idoia Ierberen desagerpenaren berri ematen da. Oso gazteak zirenean joan ziren biek, gertaera hau bizi eta gero. Ikusle bezala, galderak sortzen zaizkigu, horregatik egin zenuten? Ipini kartelari buruz, galdera da, horregatik ipini genuen kartel horiek esanez zendu direla. Ez dakit, esaten digunan errotak zehazki, niri burura etortzen zaidana gehien bat da, hori da, esaten du, hori da. Bai. Beraz, lehenbizi hori da. A ber, noski, bai, porque eske, zuk, pelikula ikusi, pertsonai horiek ezagutu, eta jakin behar duzu, ez daudela ja gehiago gure artean. Eske jakin behar duzu, zeda, demoldedorea, baina batez ere egiari zor egiteko, ez? Eta aurrekoan Pako Etxeberriak egon ginen Gogora institutarekin, ez dakiz, gauza bat antolatu zuten pelikularen arira, eta hor Pako Etxeberria. Eta momentu batean hitza hartu zuen Idoia Ierberen aizparen hitzaldia eta gero edo, eta emozionatu intzan, gure Pakito, bai? Zer eta aipatzen, nahiz eta igual zer ikusi zuzenikola medikuki ezin den frogatu, barkatu, zer ikusirik duenik ala ez, baina eski Idoia Ierberi Mikelena gertatu eta 6 hilabetetara agertu zitzaion esklerosis multiplea eta gerota horrek eraman zuen heriotzera eta bizitza bat eman zuen heriotza horrek dakarren nola esaten da gerota okerrago jartzea, ez? Barkatu. Orduan zeraren nintzen esaten? Erlazioa ez edo korrelazioa, ez?
kausalidadea Eta edo badakigu beste kausalitate batzuk den. ere gaixotu indirala torturak jasan eta gero. Eske, hori Pako unkitu zen, aipatu zuenen, pertsona hauek jaso duten edo bizizan duten sufrimendu horren eragina edo izan daitekela ezin dela ukatu, ze sufrimendu maila bizi izan duten, eta orduan horrek ekar dezaken Egia da egun, giza eskubideetan ezin dela hori mai gainean jarri, baino bai hitz egiten da horren inguruan, ez da? Badagoela hor korrelazio zuzenik ez badaia zuzena, eta bueno, badagoela, ez? Azkenean osasun mentala, emozionala. Bai, esaten zuna, aipatzen zun. Berarentzako lotura zuzena zeukala jasandakoa eta bere gaitzarekin. Horrek ez du esan nahi denek, inondik inora, baina ematen du zer pentsatua, bukatzen denean dokumentala, eta hori ikusten duzunean, bueno, gogor jotzen dizu, ez da? Bai, ala da, bai. Baina, bueno, gero, hau da, bueno, ezakite galderaren bat edo bestelanik bota dut. Segi lasai, ez zuretxea da. Zinema gintzan eta dokumental ugari ikusi dituzunean, badago, ezakit izenik duen, seguro baietz, baina dago, maiz gertatzen den zerbait. Zuk ikusten duzu pelikula bat, eta pelikula horretan aipatzen dena da horripilante, bale? Eta orduan zuk zer egiten duzu zure izaerak, zer egiten du, nola defendatzen den. Piskat esatezu, bueno, nahiago dutez jakite hau, zer egingo du, ni gaixoa honen aurrean, eta orduan kasi kontra eraikitzailea izan daiteken zerbait gertatzen da ikuslearengan. Guk hori jakinda, nik beti esaten nion Pituri, bukatu behar dugu, ze bestela, ze egingo du, etxi, edo gorrotoz bete, edo ze egingo dugu honekin. Bueno, eskadezagun zerbait argia, eskadezagun Nafarroan ere, hemen eginten ikerketa serio bat, egitea, jakiteko zenbat, behintzat esateko pertsonaiei bai sinisten zaituztegu, hoi da gutxiena. Nik uste pelikularekin askok egin dugu halako zerbait. Ze taldea haundia, txikia baina haundia da, jende askok crowdfundingen parte hartuzun, eta orduan gu guztion artean esaten dugu bai, sinisten zaituztegu eta gehiago. Bueno, barkakuxo dio guztiz ados dagoela Maiak errandako azkeneko honekin, anerrotak leno galdera bota eta oso interesgarria, eta bai, osasun mentala eta emozionala gure osasunean, osasun mentalak eta emozionalak gure osasunean daukan eragina uka ezina da, bueno, uste du torturaren inguruan egindako azterketa guztiek hori erakutsi dutela dagoeneko, ez? Eta zoritxarrez, gugandik oso gertu eta Euskal Herrian horrelako kasu asko ezagutu ditugula, gazte joan direnenak edo oraindik pairatzen dituztenak horrelako egoerek eta torturak utzitako aztarna emozional, eta ondorio sortutako fisiko edo fisiologiko horiek, ez? Bueno, memoria historikoa jorratzea, zuretzat zerbait oso garrantzitsua dela, esan genezake, baina batez ere hausnarketa bat dagoenean atzean. Ez? Orain, ari zara honen guztiaren inguruan hitz egiten. Bukatu zenutenean, zer sensazio eduki zenuen batzuetan eta norbera ere ustu bezala egiten delako, edo bete agian, nola gelditu zinen dokumentala bukatutakoan? Bete zenuen desi hori agian, ez? Satisfetxo, edo ez daki nola esan, lana egin dugu, egin beharreko lana, guk uste dugu egin dugula genekien bezain, ongi, esan nahi dute ez dugu ezer utzi horre zalantzarekin, eta nolabaiteko lasaitasuna sentitzen duzu, esatuzu, lana bukatu dugu. Ara, baina nik badakit muntaketa izten duzunean eta DCP-a edo masterra zure eskuetan duzunean, hori dela lanaren erdia. Erdira iritsi zara. Prozeso osoaren erdira bakarrik. Ze orduan, hasi behar zara, orain, gauden prozesu honetan murgilduta,
Eta honek eramango gaitu, ezakit guaindik. Denboratxo bat gehiago pasako dugu lantalan, bai. Gauza hona da hori. Bueno, hau hasier eta biok egin zenuten Aitor eta zuk, elkarrekin, orain non dago Mikel, giza eskubideen erraminta bezala erabili daitezkeen ikusentzunezkoak dira biak. Akaso gero gehiago etorriko dira, zuek. Bueno, horrelakoak egiten dituzuelako, ez dakit, gero dago oso barrenetik, ez, bultzatzen zaituena hori egitera. Horrela, irudikatzen duzuzuk ere dokumental hau eta beste ere? Bai, hausnarketak egiteko tresna izan direla, ala ematen du, ez, bai lehenengoa, bai hau, eta espero ezagun hemendik aurrera ingo ditugun guztiak. Ez bakarrikan memoria historikoaren arloan beti ere hausnarketetara eramateko tresna bezala, ez? Ze memoria historikoa da lehen pausoa. Lehen pausoa, jakin barik, jakin gabe, ezin duzu hausnarketarik egin, orduan. Bueno, hau jakin bar duzu, hau gertatu da, hau beste hau, baina hortik aurrera da lana. Oinarria memoria historikoa da, eta hortik aurrera badator lana. Bai, jarraituko dugu bildu horretan. Bai. Bueno, esaldi hori ere geratu zaigu. Trailerraren esaldi hori oso barruan sartuta, Barrio Nuevoke aipaturiko hori, eta ondoren bi bidere ematen zituela zeinen alde egon, ez? Bueno, zenbat hipokresia, zenbat zinismo biltzen den horrelako agerraldi politiko batean, eta horrek ere badu indarra dokumentalean zehar parlamentuan gertatzen diren azalpen eskarak, eta azalpen hoien aurrean ze arrokeritik, ze gehiagotasunetik, ze boterearen eta errelatuaren kontroletik egiten diren, ez? Nik uste horrek ere ikusleari sortzen dio lalako otzikara, mina eta amorru puntu bat ere sortzen da, ze badirudi urtetan eta eskerrak dokumentala hau sortu dela, tesi bakarraren bideo hori oso indartxu kolpatu dela eta oso indartxu jarri dela, ez, gure imaginarioaren gainean, eta zenioten bezala, zenbat jende gazteek eta guztion inguruan asko jakinez eta zenolako funtzioa betetzen duen maitena, horrelako dokumental bat zein beharrezkoa den entzulek zioten bezala. Beraz, gonbidatu beharko diegu guztiak. Zalantzarik gabe, ni banago horretan ere, baino guk txostenak egiten ditugu, argitu zen bitartez, eta memoria berri hori deitzen diogu, historikoa beti ere atzeago botatzen dugulako, baina azkeneko 60 hamarkadak jorratzen ditugu, herri desberdinetan, zer pasatu den eta denei entzunez, eta egia da askotan topatzen garela horrekin, ez, gazteek ez dakitela zehazki zer pasatu den, eta gian Mikel Zabalzaren hiloben moduan entzun zerbait entzun dute, baino ez dute erantzunik. Beraz, horrelako dokumentalek jakina eta ongi etorriak dira beti, gure bizikidetza honetan laguntzeko, ez, eta giza eskubideen urraketak salatu, eta zuk esan duzu moduan, agian justizia eskatzea gehiegi izangote da. Gaur egun, agian ezin da, baino egiari zor diogu, ez da, eta horrela izan behar luke. Justizia eskatzea beti da zilegi, ala ere, eskatuko dugu. Eman edo ez, eman beste gauza bat da, baina guk eskatuko dugu, bai. Agina baietz. Eskerrik asko, Amaia, plazerra izan da, zumen izatea. Ziur beste behin ere 3. kaferako edo, bigarren kaferako izango litzen. Horrendi bigarrena du hartzeko, hau lehenengoa du, meiek. 3. ja. Beraz, nahi duzuenean, gure txokoateak irikita dituzu. Beraz, oso gauza interesgarriak egiten dituzu, eta hemen izango gaituzu, entzun gai. Nerki? Mila esker, Amaia. Zan ondo, adio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia. Kaixo, estimarket naiz, eta azalberritzen diskoko horitzapenek esnatu nautea abestia aurkezten dizuet. Niretzat oso abesti berezia da, eta abesti honek utxune bati buruz hitz egiten du. Gogoratzen
bazela, zu eta biokain pozik lagun artean geundela. Oroitzen zaitu tainala eta zoriontsu zinela. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Esperantzari utze zaiozu landatzen hasia, desioa bilakatu ilusio erauntsia. Maitasuna izan daiteke mingots garratza gazia. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Alboan sentitzen zaitudan arren ohartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Soilik geratzen zait gutaz idaztea, muxulaztan ta irriak ez da errezaztea. Gogorra latza ta zaila da joan zarela onartzea. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen Arratsaldeko 5 bat ditugu eta aurrera egin behar segituan, baina ezin ahaztu bihar Esti eta Mikel Marquez gurean izango ditugula. Arratsaldeko 5:10 ingurutik aurrera elkarrizketa akustikotan sarraskia prestatu alduzu, Juri? Agian bai agian ez. Agian bai agian ez. Baina adi postali erreparatu behar diegu eta segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ba, 2 minutu besterik ez dira pasa, baino giroa ikaragarri aldatu dugu noski. Gure hemendik aten eskutitza kantuarekin gogorazten dizuegulako badugula postal lehiaketa martxan eta dagoeneko gaur beste bat iritsi da. Ikaragarrizko maila duten postalak ari gara jasotzen, benetan landuak, batzuk estetikoki, bestek testuari dagokionez, orokorrean denek bietatik ere badute, estetika eta edukitik, argazki eta mamitik,
eta aipatu bezala egunen batean epemuga jarriko dugu, eta hortik aurrera jasotakoekin epaimaila osatu, Twitchetik zuzenan emitituko dugu, eta irabazleak hili kafemakina jasoko du produktu eta guzti, kaferik goxoena dastatzeko. Aukeran, guk bezalako gaietak bazenituzte, noski, dastatzeko modua bestelakoa litzateke. Tolosako baldosa itxurako gaietak, bigarren kafeko katilloaren itxura eta bigarren kafearen izena dutenak. Juan Ignacio Artxoaga, goxoa zegoen dastatu duzun gure entzulek eginako gaieta? Ikaragarria baietz. Goiuri, bialtzen hasi barko dute falta direnek, bialtzen hasi barko dute euren postala? Noski, eta bidaltzeko, bigarren kafea, Rondilla kalea 15, Tolosa, 20.400 postako dea. Gaur ez dago kostapoderik. Guri postikaragarri ematen diguzue, eskutitza itxasoko olatuek edo korreoseko langileak ekartzen duenean ere. Eta gaur iritsi zaigu vintaxa. Hori 80ko markadakoa izango da? Hau da Donosti, baino... Hor, Seat 127 hau, nik uste Donostiko portuan hori igual lentxeoko, Txalupak oindik igual egurrezkok zienekok, ez? Zeia ez dira. Ze desberdin. Eta, bueno, bai vintaxa bada, baino badu bere xarma hemen atzean, Ze bertxo badago. Irakurriko dugu? Abestuko dugu? Abestu? Baina abesteko doinua badu? Hemen jartzen du doinua, habanera. Ui, ama. A ber. A ber, asmatzen dugun, Ui. Nik ez dakit baino jarrituko izuen. Beno, hau, badakigun hor bialdi duen bai, ezta? Esan daiteke, John Liz irabazlea jartzen du goiti bera horrela. Tira a ber. Ilusioz lepo doa, ondorengo habanera, nire gogoa altxatuz, lurretik gora airera, igual joan beharko naiz, zuei oiu egitera, ni naiz hemen irabazle, irrintzi baten antzera, raku horbela ta ama, alaituz poteatzera, babarrunen bat arteko, aldartea girotzera, zuek saria emateko, letrarik ez da sobera, ezker eskuin ez da dena, azpimarragoitik bera. Bueno. Oin errapatu da duinue. Sanizu, maitena, laundu gote zenean. Ez naiz konturatu hori zenik. Barkatu belarri ona duzuenak eta desafinatu duela konturatu zaretenak, baina horrela instrumenturik gabe, eta zona erronka rexa, eta goiti bera dago, bai. Azpimarra goiti bera, da, hemen jartzen dulako, zuek ikusteko. A ver. John Liz irabazlea. Mezu garrantzitsua. Nork esagen, eta berak, John Lizek. Juan Ignacio Artxaga, zu postaltzale altzara? Arratxaldeon, bide batez. Kaixo. Arratxaldeon. Bai, bidel izan ditu batzuk, eta behandu xamar gainea. Behandu xamar esan nahi duela gutxi. Bueno. Duela gutxi, bai. Bai, lagun bat badut, duela urte batzuk, ez dakit, 5 urte, oso kartazalia zana, eta etzuena ez WhatsAppik eta korreo elektronikorik eta olakorik, bakarrik postalak eta kartak, eta bueno, bai, bakarren batzuk. Ja, kasik aztutan euskela, baina bai, bakarren batzuk idazen nio, bai. Ze politxadan. Kafe makina izango zuetxe, baina lehiaketan sartu nahiko bat zenu, gazteluko postal bat gure bialtzeare, gauza erralitatik, Postala, baina atzeko Bai, egia da, hitzetan ez dela Juan Ignacio Artxoaga tipo trebea, inoiz ez da izan, eta haze komeriak amazazpi izjuntatzeko. Gizajoa, kotxaua. Balen aipatu dugu sarreran, Juan Ignacio Artxogak zerren inguruan hitz egingo ote zigun gentilaroa izpide, ez dakit, iraganera jokote genuen, gure nortasunaren analisira, gizarte dolmenikoaren ezaugarritan murgilduko teginean, eta atzo, WhatsAppez, botazidan, kirolari buruz. Tira, hasiko gara, liga maierako, sailkapenak edo aztertzen, edo erregekopa, pilota partidutako, azken bikote osaketak, eta bestelakoak ez dakit, hortik garikote zen, gero jasi da pixkat gaia
beste koloretxo bat hartzen, Kirolaren jatorriak gerra eta lana. Gerra eta lana. Wow. Gerra eta lana. Baina hortik arago, non dago ikuskizuna. Niko pentsatzen dut, kirola iteranuan bakoitzan, ze gerra eta zenbat lan. Ara bestea. Hau astea dara, mana. Atzo esan zion, hemen pala jokalarioi bati. Beak, eskolan pala jokatzeko plana proposatzen zutenean, ikaragarri tristetzen zala mundu guztia, pospozik da bera. Eta berari esan. Eta ari esan da beste. Baina esan ziten ikastarok emango zizkitela. Ez ukatu zen nion ikastaroa? Santzun, bai, asensio egin maiozu, eta ni jugun ez argaziatu gatatzea. Bueno, Juan Ignacio, kirolaren jatorria, gerra eta lana, horrek ja ikaratu gaitu. Bueno, baina, hoi, ez dakipa, hoi aurrena jarri dut, ezagurena dalako. Bai, bueno, a ber, aurreneko gauza, esperantza baduzu, beti bezala ez enrollatzeko, baina ez zapustuko zaizu ezatik. Betiko lekura itzuliko naiz. Bakizu, ari muturra hemen hartu, baina beti leku berean bukatzen dugu. Kirola zitza egiteko ere, leku berean bukatuko dugu. Gure... Jendillaroan alegia. Bai, bai, gure... Euskaldunen jatorri bikoitz horretan, ez da? Edo ustezko indoeuropartasuna, eta kontu egietara. Beti bukatzen dugun lekuan. Betiko putzuan. Lokatzetan. Hoi da. Bueno, a ber, kirolak, xaera da, kirolak badiela, bi klasetakoak edo bi jatorritakoak, ez da? Hemen kirol ofizialak edo, sona handiago daukatenak munduan gaur egun, olimpiar jokoetan eta ikusten dituguenak, hori danak die, gerratik, gerraren entrenamentutik datozenak, ez da? Olimpiar jokoak izane, egiten ziren, gerra etzegoen tarte urrietako hoietako batean. Egokitzen zirenean, egiten zuten, leia izateko, gerratik kanpo, leia izateko nola bait, eta horre egiten diren gauzak, entrenamentu militarrarekin lotuta daudenak, ez da, korrik egitea, korrik ez dakigu, arerioa harrapatzeko edo areriotik iesi joateko. Baina, bueno, bieratare, ariketa beharrezkoa, eta gero jaurtiketak, eta ikusten ditugu, eta jabalina, eta nahiko garbi da, ez da, nondikan edo ze jatorri daukaten. Eta gero, hoien ondoan dauzkagu, hemen Euskal Herrien ditugun, lanean oinarritutako beste kiroloiek, ez da? Kirol, basarri munduko kirolak edo esaten dianak. Sarria jasotzea dela, edo aizkora pustua dela, edo txingakin, edo koskolakin, edo, horrelako beste joku klase bat. Baina, hori ja jakina data, ez da hor, nobedade handirik. Gero badire beste joku batzuk, esan zan, futbola bezalakoak, ez dianak ez gerratik eta ez lanetikan ez datozenak, ez da? Baina, horietan ere, hurbildu gatzaizkioke olako jokuei ikusteko nola bizirik dauden erdi kandututa, erdi lambrotuta, baina hor nola bizirik dauden kultura batetik eta bestetik datozkigun tradizio diferenteak, ez da? Aurreneko galdera egingo gendukena da, non dago ikuskizuna? Non dago ikuskizuna? Futbolean non dago ikuskizuna? Edo bestela galdetuta, denok gauza berean ikusten dugu grazia futbolari, edo badira hortan ere futbola ikusteko, futbolaren grazia ikusteko modu diferenteak, ez da? Bueno, hor beti bezala, esan dugu, betiko lekuan bukatuko dugula, eta hor dugu tradizio bat, gure gentilaroko tradizioa, eta gurea, eta guretik kanpo ere, Europa iparraldean eta gehien bat gorde den tradizio horretatikan, datorkigu jokoaren grazia berdintasunean ikustea. Zenbat eta berdinago, lehia bat orduan eta interesanteago bihurtzen da, ez da? Batzuentzat, horrela pentsatzen dutenentzat, ez da? Honekin esan nahi duzu, derbiak agian interesgarriagoak direla, kanpoko, ez dakit, beste futbol talde batekin ero jokatza baino. Derbiak die auzoarekin jokatzen duzulako, eta beti pikea, zenbat eta gertuago pikea handigoa, ez da? Ez, baina berdintasuna esan nahi dut, ez da?
hortikan dator, gure herri kiroletako apustuetan eta bentajaren kontua, bentaja ematea azkenien jokua berdintzeko, ezta? Eta anglosajoi kulturan, handicap edo, golfean, eta beste hainbat kiroletan dagoen, baita zaldi lastarketetan, eta handicap hori, ezta? Azkenien dira, neurri batzuk, jokua alik eta berdinen gehatzeko, grazia berdintasunean dagoelako, ezta? Leia egotean. Bai, leia egotean. Hori da, hori ez da naturala, hori erabat kulturala da. Eta kulturala denez, ez da unibertsala, hori da, jende batzuk edo kultura batzuetan jokua eta jokuaren grazia ikusteko modu bat. Beste modu bat, beste kulturatik datorrena, da grazia nagusitasunean ikusten duenarena. Zenbat eta berdintasunean ikusi beharrean, nagusitasunean zenbat eta nagusiago orduan eta ikuskizun handiagoa edo ederragoa. Bideo horretan futbolean nola ondo ulertzeko. Batzuk joango dira derbi bat ikustea, Real eta Atletiken artekoa, esate baterako, nork irabazten duen ikustea, ezta? Eta beste batzuk joango dira Bernabeura agian, ia Hueskari 6 gol ala 8 sartzen dizkiogun igande honetan. Bakoitzaren disfrutea diferentea da. Esaten dugun bezala batean da berdintasuna, eta berdintasunetik datorren ez jakintasun hori, ez dakigu ze pasako dan, ez dakigu nork irabaziko duen, eta besteak, jakintzat bakigu nork irabaziko duen, baina jakin nahi dugu, zenbat gol egingo dizkiogun, eta ez dakit, txilenaz egingo diogun, edo takoi egin filigrana bat ikusi ahal izango dugun, ez da? Erakuskeri bat, nolabait hori ere, kiroletik aparte, baina nahiko gertuko dugu, zezenketan, pixka bate tradizio beretik datorrenaekin konpara genezake, ez da? Zezenketan, kontua ez da burruka nork irabaziko duen, dana ondo prestatuta dago, istripuren bat edo beste, noizian behin alde batera utzita, nork irabazlea ja aldez aurretik jakina dago. Ez dago berdintasun. Spoiler gaitasunik. Kontua dago, olako pasea emango dion, eskubitik edo ezkerretik, eta halako plantea edo desplantea edo egingo dion. Hor dago ikuskizuna da, ikuskizuna ikusteko eta beste modu bat. Eta edertasuna ikusteko beste modu bat, beste aukera, beste kultura aukera bat. Hori da, horrekin lotuta, kuriosoa da baitare, futboletik atera gabe, fair play, inglesek fair play esaten dutena, euskeraz kiroltasuna esaten dugu, eta espainolez, deportibidadea. Ni, ez dira urte asko, ikasi nula, deportibidadea, Espainin da, batek min hartzen du nian, baloia kanpoa botatzea, ez da, lako kortesia utxalezko kontua, gero burua zapalduko dio, ez da, giratutako takoak begilen sartuko izkio, baina, baloia botatzea, eta jende guztiak txalotzen du, konturatzen bazarete, olako kortesia utxalezko keinu horiek oso matiek dira, oso apreziatuek dira, Espainian, ez da. Duela gutxi jakin nuen, duela urte batzuk, ez dakit, 4 urte, inglesez fair play etzala kiroltasuna sentidu horretan. Fair play zala esate baterako ligan danon aurrekontua gutxi gora bera berdina izatea. Begira, emakumeok nahi duguna. Beida gure fair play nahi dugu. Fair play etzala batek 500 milioiko aurrekontua izatea eta besteak 15koa. Handicapa aurrekontua, jarri bertzala. Hori polita da, zetik bestela fair play, uste dezutala, kortesiak eta zeak eta erreberentziak. Guk giro hortan biziga gehiago, ez da? Bai. Eta hortikan datozkigu irudiak eta hitzen esanaiak, eta ez mundu anglosajoian fair play, azkenian espainolez itzuli da. Baina fair play financiero bezala. Gauza berezi bat bezala. Nabardura behar duen kontzeptu bezala. Ez du adjetiborik behar. Inglesez fair play berdintasuna adierazten du baita ere, ez da? Nik uste datu polita dala.
arnasa behar dula, Juan Ignacio, lehen aipatu du, kulturala denez ez da unibertsala, eta zein ageriko eta zein indortxo irutzen esaldia. Ez da, akaso buruan ezan da egingo dizun esaldi bat, baina aldi berean, kulturala bada ez da unibertsala. Beno, eta orduan, ñabardura edo ez ñabardura... Bueno, hor ikusten dugu, lehen hainbat gauzetan esaten dugun bezala, badagoela Indo-Europar tradiziotik datorren kultura bat, eta badagoela gentilarotik datorren beste kultura mota bat, ezta. Horrekin lotuta, eta kirolari buruzari garela, beste gauza bat, eta aipa daitekena, fair play horren barruan, da zintzotasuna. Bueno, danok dakigu, ez dakit, errugbian, asko zintzoago direla futbolean baino, esate baterako, ez da? Zintzotasuna, hemen esplikatu izan dugu, mitologia ez hitz egiterakoan eta zintzotasuna da ezaugarri kultural bat, gentilarokoa, gentilei esleitze zaiena, ez da? Gentilak oso zintzoa ziren, zintzoa, gentile bazen zintzoa, esaten gendun Danimarkan esate zutela, eta hemen kristauak baino kristauak zirela, ez da? Bueno, zintzotasun hori, futbolean, esate baterako, noizean behin topatzen dugu, eta oso noizean behin, zeren telebistan ematen dute, gertatzen da nero, orduan oso gutxitan gertatzen da, ez dakit, jokalariren bati penalti bat egin diote, eta penalti etzenez, edo arbitroari esaten dio, ez egiteko, edo arbitroak ez badu amore ematen, hartuta kanpoa botatzen du, baloia, gola sartu beharrean. Eta bada hori aitzaki, aurrengo lopa ostegunetan, telebista kate guztiek, eta sakelekotan jasotzen ditugun bideoek hori gora ipatzeko. Bai, baina alare ez dire asko, Gutxi. Horregatik inko balutek, gehiago ingo lukete, baina gutxi dira. Baina egiten dutenak ere, hori nik ezagutzen ditudan, bada jokalari bat, Klose, alemaniarre jokalari entzutetxua, selezioan, askotan ibilitakoa, eta hori behin baino gehiagotan egin duen, eta ja jendeak badaki egingo duela, ezta. Olako zea gehiago, Bartzelonako Puyol datorkit burura esaterako, horrelako zintzotasun jarreretan oso... Olakoak egindakoak. Oso egindakoa zen, posibilitatea. Kontua da, bueno, horren aldamenean badugu, beste, pistinaren kultura, eta ikutxorduko lurra botatzearen naula, tripa hielduz, kriston bihurrituak baluzke bezala barruan. Bueno, badakigu horrelako beste kultura bat, itxuraren kultura, eta hori dana. Hala ere, hor ere badago beste ñabardura bat egiteko. Bai. Oso gizonezkoen kiroletik ari gara. Ze emakumezkoen kirolean eta emakumezkoen futbolan jarreroiek ez dira inbeste ikusten. Badago joera bat, zoritxarrez gizonezkoen jarrera dominante hoietara, joateko, baina orokorrean askoz zintzoagoa da futbola eta askoz zintzoagoa dira jarrerak. Bai, izan daiteke. Normalean, hau dator, Indo-Europar jarrera hauek badute, bere Indo-Europar mitologian badute bere sostengua, ez dira nolanai datozenak, Indo-Europar mitologiak badu, diskurso oso interesante bat, zintzotasunaren inguruan eta egiaren egin inguruan, oso polita. Gentilaroan balio unibertsalak diren bezala, Indo-Europarren mitologian egiazkotasuna eta zintzotasuna eta erregeari bakarrik dagozkion ezaugarriak dira, ezta? Berria zabarra eta zaborra da. Olako gauza balio importanteak eta hundiak goik erregearenak dira, eta boterearenak baina ipin, ez da? Baina, mitologian bertan, Indo-Europar mitologia batean, ez? Bat baino gehiagotan, badao beste ziklo mitiko bat esplikatzen duena, egiazkotasuna oso importantea dela, zintzotasuna oso importantea dela, baino poderea arriskuan dagonean, aurrena poderea dela. Eta hor, batzuk ezagutuko dituzu, bueno, esaldi moduan iritsi zaizkigu, baina eskua surtan jartzearena, eskua surtan jartzearen kontua da, Indo-Europar legenda batetik dator. Surtan, esan duzu. Bai, batzutan hola esaten, ez da batua. Politia da, bai, surtan. Hori legenda bada. Eta legenda horretan esaten da, hori kontatzen da, momentu batean podere arriskuan dago, eta gezurra esan behar da, eta eskua erre egiten du. Heroi batek
importantena poderea dalako, ezta? Bueno, zenbat eta gehiago profesionalizatu eta zenbat eta transcendentzia handigoa hartzen duen garaipenak, bide horretan sartuta, azkenian iristen garen leku horretara, ezta? Poderea da horrena, garaitzapena da horrena, hori da importantena, eta bai, kiroltasuna oso ondo dago, eta zintzotasuna oso ondo dago, baina, honea iristen geanian, hori dana, atzea egetzen da. Bueno, hori ere, aukera kultural bat da. Hori da, Indo-Europar kulturatikan datorkiguna. Eta naiz eta oso importante izan, eta minutu bat faltatu, eta partidua galtzeragoa zen, penalti ez bada, penalti ez dala esatea, hori da, jente jarrotik etorriko litzei gukena. Orain, norbeak, pentsa dezala, non gauden, eta euskal taldeak esate baterako, ote duten ezaugarri berezi bat, euskaldun bezala, eta ez Indo-Europar omen bezala, uki beharko gendukena, maila horretan. Bueno, erantzunan badakigu, ez daukate, baina nik poza... Mitoak erausteko lizentziarik baute dugun, edo? Horren arabera erantzun. Nik poza hundi jartuko nuke, ez da ezakit egunen batean egingo duten, euskal talde, futbolazari gara, pixkate sonai handiena duen kirola hori delako, ez da? Baina klubaren mailan politika bat ezarriko balute zintzutasunaren aldekoa. Derrigorrezkoa. Eta estilo berezi bat eta gu besteak ez bezalako garela, hainbeste gustatzen zaiguna erakustea, praktikan kirol profesionalean hori aurrera emango balute, benetan oso polita izango litzateke. Ez dut uste ezagutuko dutenik, Oendik gaztea naiz, baino ez dut uste ezagutuko dutenik. Entzulei kontatu arrizkigu bi gauza. Bat, Amaia Merino, Juan Ignacio Artxoagaren bigarren kafeko atalaren oso zalea dela. Eta bi, Amaia Merino jarraitzen duela gurekin laborategian, bigarren kafearen laborategian. Eta Juan Ignacio Artxoagaren azkeneko hitzekin barre egin duela. Zer hartu zeizu, Juan Ignacio, aurikularrak... Ez entxufatu, unplugged, indu. Entzute algaituzu bestelare. Ez, batez. Ez gaitu haitzen. Batez. Entzute gaituzu. Bueno, Juan Ignacio, Amaiak barre egin duela zure azkeneko esaldiekin. Uste dut, etzalela iritsiko, hori ikustera. Bueno, bate daki. Hori da jarrera. Ni, gaurko gaia, plazaratu duzunean pentsatu dut. Akaso izango da, gerra, nola ipatu duzun, gaur egun, kirolak eta bereziki futbola erabiltzen dela, akaso gizonezkoei guda, ez dakit, moduko bat eskaintzeko erritual moduan, ze badu hortik ere, ez da? Esan nahi dut, handik dator, gaur egun ja ezin diozu besteari bapatekoan, ez dakit, ziztada batez, akatu edo, eta hortxe ikusten dituzu, zelaian, eta nola ze sutxu jartzen diren denak, bai zelaian eta zelaietik kanpo, badu horrek nola baiteko transmisio kultural batez, nun esaten duen gainea, gauza asko atirazten ditu, oso patriarkala dela esan beharra daukat, baina hori ere bada, ala? Horrera eskolak daude eta estiloak daude, eta denak ere ez dira berdinak, eta baditugu klub batzuk, iriste etzarenean beste maila batean, ostikokin berdintzen dezu partida, ez da? Eta, ez dakit. Maila horretan, konklusioa azkarregiak ataratzea ez da ona, baina ikusiko bagendu Espainiko ligan non dauden gehien partitzen duten klubak, ez dakit, kultura Indo-Europarrarekin korrelazio mailaren bat aterako telitzaken, nik uste baietz. Euskaldunen bat badago, reuren artea. Nik galdu detazkeneko esaldia barke guze. Bueno, nahi badezu gero sareetan ikusi dezakezu behar ere. Gaiztoa, zarakeo, Promoa da, publizidadea. Esaiozu. Juan Ignacio, komentatu jozu. Ez, gero ikusiko. Ez, entzungo du. Jo, egila da, emakumeen futbolean oso normala da, horrelako gehiagikeriak ez egotea, pixka bat, gizonezkoen errugbian ez dagoen bezala, ez da, esan nahi dut, zuk orain komentatu duzuna, gerraren ordezko moduan ibiltzea, eta horrek daukan, gizarte mailan daukan beste transcendentzia, beste ez dakit, beste nolabaiteko
frustrazioak bideratzeko funtzioa eta hori guztia, ez da? Hori futbolak du, gizonezkoen futbol profesionalak. Eta, bueno, normala da profesionaltasunean edo maila horretara iriste etzarenean, emakume zarelako edo rugbia egiten duzulako, esan nahi dut, amateurismoaren mailan oraindik zaudenean, normala da gauza horiek ez dira ageri. Ni pentsatzen dut, emakumezkoen futbola inoiz iritsiko balitz, eta transcendentzia mediatikoa eta burrukaren ordezkaritza hori hartzea eta nik uste emakumeek egurra partitxuko luketela. Berdin bere. Bakarren bat edo beste ikusi dut ja, bideotan, Nik ez dut uste. Izan daiteke imitazioz eta zoritxarrez zalegoa ere elkarbanatzen delako. Hori, gizonezko futbolaren zalegoa ere badagoelako emakumezko futbolaren estadioetan, horrek ere eragin bat badu, eta hor ere badago imitaziorako edo joera horiek errepikatzeko. Baina amateurra ez den oso profesionala den rugbian ere oso jarrera zintzuak ikusitzakegu. Non, barkatu. Amateurra ez den oso profesionala den rugbian ere ikusitzakegula. Beste eskola bat du. Bada neurri handi batean futbolaren gaitzen demikoa. Baina rugbian begira zazo zein dien esainazioak. Zene dut danak eremu kultural berekoak edo illa. Nik uste dut honek bai lidergoarekin zerikusi ere baduela, lidergo moduak ere, ez dira berdinak emakume zein gizon, baina emakumeok ere oraindik batugu ze bide egina, jakiteko gure lidergoa benetan nolakoa den, eta ez imitazioz. Orduan, nik uste arlo honetan ere ikusi beharko litzatekela, zein dan gure jokatzeko era. Nik ez da hemen emakumezkoen kontra eta zure kontra agertzeagatik, baina duela gutxi ikusi ditut bideo batzuk, emakume futbolari jagoan inetzuk esango zei izena, eta gainea ere dolmenikokoak, baino, ostia partitzen baino. Jakin egon badaudela. Jakin berko lizatik ez ote den koronavirusaren txertuaren paradigma bera izango. Alegia, 17 milioitan 25 odol arazo kasu agertu direla, eta noretik izan dut tira, baina hori txertatu gabeko gizartean ere berdin gertatzen da. Proportzioak hori esek dira. Tira, ez da gitor ere ez dute dagoen horrako sesgurik edo. Gaina, ez dakit, interneten ikusten dituzun bideo hietakoak dira, izenekin ez naiz gehatu, baina ez dire nornai, izan nahi dut, bideon ikusi edanagatik, estadio haundietan, jende askorekin, ez dakit, lehen mailako taldeak, edo selekzioak, edo zer dinan, eta jokalari batzu, benetan, gizonen arteko gauzarik itxusienak, bate inbiririk gabe. Hori baina batzutan ere imitazioz egiten dugulako. Eta kirolaren ADN-ean ere oso txertauta dagoelako, arropuzkeritik eta tematzetik, ez, biziten jarrera horiek. Tira, edozen kasutan, enukenik pentsatuko inolaz ere, Juan Ignacio Artxagarekin bigarren kafean iniz, futbolari buruz izketan amaituko genuenik, eta hau ere gertatu da. Ia izi. Esaten deuna, azkenean ideologiak dana zipristen du. Berdin hitz egin dezakegu futbolaz edo beste edo zein kontuaz. Gaina gure kasuan oraindik garbiago, bi jatorri dauzkagula, sokatira batean bezala, beso banatik guri tiraka, alde batea egin edo beste egin, hori danetan, bizitzaren eremu guztietan. Eta futbolean berezik, hor kontrasan asko gertatzen dira, ideologia eta futbola ostartzeragoan, eta honek Bizkaialdean lagun gutxi biltzen dizkit, baina oso goza kuriosa da nola defenda daiteken talde baten filosofia, bere zalegoaren zati handi batek filosofia hori oinarritzen duen herri izakeran eta nortasunean sinisten ez duen bitartean. Hori gertatzen da gure Euskal Herri txiki honetan. Beraz kontraesanak ideologia eta futbola uste dut hitz jolas ederra direla, eta izaki eman digute kirolak gizarte indoeuroparrak, indoeuroperreztenak eta horrelako eta penaltiak argitzen. Beno, Baionari argi pixkat eman diogu, Juan Ignacio Artxagaren eskutik, eta eskartu behar diogu. Sekulako gola sortu digu. Hori beti pasatzen zaigu edozein kasutan ere. Horrela segeratzen gara, ez? 81. minutuan partida berdintzen duen gol horren aurrean, zalea geratzen diren bezala, hago zabal eta nora jo, ez dakitela. Juan Ignacio Artxaga, mila esker, eta aste pare batean izango zaitu. Gurekin bueltan ondo badakizu. Edarki, horren arte. Izan ondo, aio.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta hau Don Inorrezen esku txik da eta aste pare batean gurean izango ditugu elkarrizketa akustikoetan. Bihar Esti eta Mikel Marquez datorren asteazkenean Ameba taldea eta martxoa agurtzeko Don Inorrez taldeko Imanol Ubeda izango du gurean. Ez dakit esku txik etorriko den. Keep Calm and bigarren kafea.
Gaur ez da osteguna, gaur ez da gurean Igor Estankona izango, Goiuri. Zoritxarrez. Baina, etorriko da beste egun batean, ez? Bai. Ah. Baina poesiari buruz hitz egin behar dugu. Bai. Zenba gustatzen zaigun poesia. Asko gustatzen zaigu. Itzuli duzu hemen Estankonaren liburua gure bigarren kafeko liburu elkartruketxokora? Moskito? Bai. Oraindik ez. Baina, zorait irakurren izunen? Bueno, polita izango litzateke. Urrengo minututan ekartzen balin badizut, zenean gaudela? Nola? Nik uste egin dezake dela. Baina, bai? Bai. Egin Nola ingo dezake. dizu? Hori nik adina jakita litzateke. Ez dakit kasualidadez edo Amorante aukeratu ote duen gure playlist automatikoak, baina akaso ez da kasualitate hutsa, eta Maia eta Garazi kontatuko digute zergatik Amorante, baina akaso ez bapatean, zuek entzun, eta erantzunak aurkituko dituzue, erantzunak agertuko dira. Juan Ignacio eta Amaiak mikrofono etxetik kanpo oraintxe bertan erakutsi digute dena uste baino konektatuagoa dagoela. Beldurra mandu horrek. Baina ezin orain dena kontatu. Amaia Garazi, Jo. Bilboruntz goazela. Bai. Areagoaz. Azortzia zeharkatu. Eta poesiaren hitzetatik barrena, ode hitzetan barrena murgilduko gara Bai. urrengo reportajean. Bai. Atzo Blas de Oteroren jaiotzaren 105. urtemuga izan zen. Autore bilbotarrari omenaldia egin nahi izan zioten Bilbao poesia jaialdian. Emilio Gutierrez Kabak bere poemei ahotsa jarri zien bertso eta prosan. Cecilia Lavilla Berganza sopranoarekin eta Miguel Ituarte pianistarekin batera. Horrela hasi zen Bilbao poesia jaialdiaren aurtengo edizioa, 22. Bidebarrieta kulturgunean, urtero bezala, eta sarrera guztiak agortuta. Berriz aireratu da aurtengo jaialdiko leloa. Tokiko kultura babestuz eta pandemiaren egoerak zigortu duen sektorea berpizteko asmoz. Martxoaren 15-tik 24-ko agenda prestatu du antolakuntzak, eta guztira 30 artista baino gehiago eskainiko dituzte ikuskizunak. Poesia emanaldiak, elkarrizketak, musika, denetarik izango da egun guzti hauetan. Ikuskizun gehienak doakoak dira, baina gonbidapena hartu behar da. Hala ere, joatuko aukerari gabe geratzen direnak streaming bidez jarrai dezakete emanaldiak. www.kulturgunea.tv.eus webgunean izango da aukera Bilbao poesia jaialdiaz etxetik bada ere gozatzeko. Eta gaurkoan, eta horregatik leno inok esan duna, gaurkoan bertan egongo dira abere ba ulu ala ele ikuskizuna eskaintzen, eta haien artean egongo da Morante, ikuskizuna egiten ari direnen artean. Ikuskizun honek palindromoen simetria grafikoa, hitzak eta hitzen hotsak, musika, irudiak eta jolas poetikoak, koherentzia eta esanai berrien bidea irekitzen dute haien sorkuntzarekin talde honek, beraz, gaur egongo direnek benetan seguru gozatu ingo dutela. Bihar ere asteazkena 7:00 izango da Reencuentros ikuskizuna. Carmelo Iribarren, Juan Ramadariaga eta Manuel Villaseren eskutik. Iribarren eta Villasek bisor poesia zigiluan argitaratu dituzten olerki argitaragabeak eta antologietatik berreskutatutako testuak entzuteko aukera izango dugu. Eta ostegunean, en pocas palabras ikuskizuna iritsiko da, Rosana Aquaroni, Madrilgoa, Isabel Bono, Malagakoa, Pepo Paz Saz, Bartley Baiko editorearen, hauen eskutik barkatu eta sentimenduetan murgilduko dira. Poesiaren sentimenduaren zentzuaz eta beharraz mintzatuz. Poeman irakurketa eta elkarrizketa tartekatuko dituzte.
Eta astearekin bukatzeko ostiralean, Nacho Vegasek bere bilbide musikal luzearen errepasoa egiteaz gain, eta berak sinatutako hainbat poema errezitatuko ditu. Bale, nik inbertetu gain repaso, zi uste dut, honi buruz, seguro, egunean beinen, galdetuko dutela. Seguro. Zenbagarren jaialdia da? Hogeita bigarrena. Hogeita bi, bale, apuntatu, Hogeita bigarren edizioa. Hogeita bigarren edizioa, bale, Bilbon. Bai. Bilbon, bale, eske oso gaizkinoa, eta seguro, hau galdetzen dutela. Bai, gogoratu, bide barrieta kulturgunean iten dela. Vale. Bazpare, Vale, datu interesgarria ere. Eskerrik asko, oso ondo. Atzo hasi zen. Bai da. Atzo biatu zen, eta noiz artekoa izango da? Martxoaren 24 arte. Beraz, martxoaren 24 arte, 5 egunira. Ez gehiago. Bueno, egunean behin utzi egingo dut honekin, egunean behin utzi egingo dut matematika kalkuluekin. Alaxe noa. Atzo nuen egin, gaur egin dut, gaizki xamar. Zuek poesia idatzi duzuen noizbait? Bueno. Asko haitu dut hemen. Nik bai. Nik bai. Nik zeze bai. Bueno, Garazi, zuk ez esaten baduzu? Ez dut uste, ikastolan edo. Nik nire etxean ere... Baina bere zola behar hori, ni asko sentitzen nuen, batez ere... Zagit, igual, nera betasunean edo. Bai, nera benintzenean, poesia idazteko behar itzela izaten nuen. Asko laguntzen zidan eta nire burua, zagit, ordenean jartzeko edo, eta frustrazioak ere kanporatzeko. Nik dauzkat mobilen notetan, apuntatuta, ze batzutan aserretzea naizenen edo zerbaitek barrenen mina iteitenen, idaztetola poesia txiki bat, eta hor dauzkat gordeta, baina ezin dut irakurri ze aserretu iten naiz berriz. Irakurtzen ditudenen, goatzen naiz, aserre horren zergatia etortze zai burua, eta aserretu iten naiz. Bai, Hor daude, baina hori da ezin ditut irakurri. Oroimen emozionala, ez? Oroimen emozionala. Aurrekoan donak esan zuena, bai, hori da. Bai. Ego. Zer? Liburua? Ez dio denborarik eman. Soiatu naiz, baina... Batzeza xerkidan gurean izan zenen? Bai. Eta zuketzen ura magoetan gehiagin sinisten. Ez, eta etorri zan, eta egin zizun truko bat, eta txundituta dozi zintuela. Bai, nik junin nintzen hemendik. Zoki ikasi zenuen, batzutan ura horri iritziek ez dutela balio. Egia da. Bale, nik hori ikasi dut magia egiteko magoa izan bar dela. Nola zaramatza ludiko inau diren piano nota hauek? Oroimen emozionalari heldu barko bazeniote? Zer sortzen duzuen oroimen honek? Niretzako badu, erik satien puntxu bat, niretzat. Badu zerbait. Badu zerbait, zerbait oso tristea, alde batetik, baino ederra ere. Da, bizitzaren momentu batzuk badira esaten duzunean, ze triste eta ze ederra den eraberean, ez? Sentitzen duzun hori, horretara narama. Ze urdina dan. Urdina? Bai. Niretzat ez, ni oso sinestesikoa naiz eta ez dut urdina. Oso urdina da? Niretzat ez. Urdina argia da. Eta nola sentitzen duzu orduan gorputzean? Nik okretan ikusten dut, oso marroi eta mostaza koloretan ikusten dut. Bai, hilena barre lainotu xamar bat, baina kolore idorrak euria aspaldian egin ez duen inguruetan ikusten du nik. Wow. Ez. Nik urdin argia ez dut ikusten. Nik ere ez. Irduin argia. Urdin argia ez. Ikustet urdin kolore antzeko bat, bine iluna itzalita bezala. Bai, baita neukere. Eta toki bat izango balitz, izan zitekeen, naizela sekula egon. Hausarraroa da, Eskozia, Sky Irlak, edo horrelako zerbait, hau da toki bat, eta nun egoraldi txarra egiten duen. Bai. Ez zekaitza hortxe dago ertzear. Eta itxasoa gertu dago. Bai, itxasoa gertu dago, fijo. Itxasoa gertu dago. Itxasoa negola. Nik itxasoa gertu bai, baina gehiago ibaitik, alegia erdoia ikusten dut. Imagina ditzaket Bilbo zaharreko astilleroak hor alde batean eta bestean, eta bai. Bilbo esan dezu? Bai. Zenbagarren edizio dago?
22. Tira, jolasonekin jarraituko dugu, ea beste honek zer dakartzan zuen burutara. Piano giroan jarraituko dugu, baina Gianni, New Age-aren pianista handi baten Reflections of Passion kantuarekin, a ber. A ber, ingeles hori? Zepolita. Reflections of Passion. Zer da Passion? Ez dakit, Passion. Passion. Zezerria dan. Ire dudatu, ez nekin pazientzia zaizan edo pasiotaz. Pasioa sortzen dute adibidez kuartzozko txoriek. Kuartzozko txoriak denboraren orratzetan pusatuta betidanik, betirako. Kuartzozko txoriak denboraren apologia eginez. Kuartzozko txoriak eta beraien kantu monotonoa. Tak, tik, tak, tik, taktika eternal batean. Tik, tak, tik, tak, diktadura bat zaintzen bezala. Baina oraindik ez didazu esan ze kolore ikusten duzuen Janirekin? Nik neko txuri, neko argila distiratxua. Horiak ikusten ditut. Nik ere horiak. Horiak. Eta lekua? Italia. Toskana. Ni enarama italiara? Ez da nire. Ez. Baina ez dakin nora. Garazo baket kantua bentzun izan dudala munduko leku den batean eta nahi gabe arara maten hau. Ere badakit magia egiten, Bai? Bene. Entzun. Aurkitu zintudan goizerdian, iturrian garbitzen zure aurpegia. Zein egun eztia, zein iturri argia, zein esku ederrak garbitzen zintuztenak. Alkandora eman izun, zure azal berdea lehortu zedin, eta arrozuk lehortu zenuen zure amantalarekin. Nik lehen ez esan, baina anemometroa liburutik atera dut poema, Igor Estankonari aportu diot edo eskatu diot. Bazpade konfesio ematen nahiko bazen hori jiri. Nik irakurri dudanak protofeminismoa izena du. Igor Estankonaren anemometrotik. Maiten nahi eloskor jarri zegu goioi. Bai, nik ere nahi den. Enelaztan gozo ederra, penaz penatzen azu. Horrein zulez ninduzula, nola amora nenzazun, hori eskuan ezpata. Hau da, jakin dezazuela, euskeraz, orain arte, aurkilutako olerki bat 16. mende hasierakoa omen da. Bai, ez dakigu norena den, eta aurreko abenduan, Koldo Mitxelenan izan zuten hor ikusgai, eta suposatzen da zarrenetako bat izan daitekela. Tira, horten sinistuko dugu. Eta tartetxo batean atxeden hartu eta segituen garazuekin. Azken minuta hauetan saioa agurtu eta datozen egunetan izango duguna kontatzeko. Gelditu makinak. Nork ez du bizitza bizigarriago bat nahi? Nola egin bizitza bizigarri? Ingurunea ari garenean gizakia honen baitan ikusten aldugu, zergatik tratatzen dugun natura bere parte ez bagina bezala.
Xabier Amorizaren Lurra kantuko ez ehortzei gure lurra, gu bai gara lurra bera abesten dugunean, egiten ari algara. Interdependienteak izateaz, naturarekiko menpeko izaera hartzeaz, norbanakotik harago, desazkundeaz, zabal esan da ekofeminismoaz, solasalditxo bat Mirene Begiristainekin. Gure liburu gomendatzaileak barkatuko digu noski. Izan ere, gaur aurre hartuko diogu eta Iñaki Pitxarroman izango dugu gurekin, Aleka Bilduman argitaratutako ez ezagunerako bidaia liburua zizketan. Saiorik ez, pilulari gabe. Ea ze musika gomendiorekin harritzen gaituen gaurkoan, Etxaun Arregik. Hemen dator, gelditu makinaken 9. saioa. Gelditu makina. Jada entzun gai duzue, Gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. 5 minutu arratsaleko 6etarako bigarren kafean gara Naiz Irratiaren sintonian eta oraindik badugu zer kontatua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Izan ere, aipatu dugulako non dago Mikel sortze prozesuan izandako, hainbat sekretu, bere zuzendariak nondik heldu eta noruntz eraman nahi izan zuen dokumentala, Maia Merinorekin aritu gara, orain azken minutuan gurekin batu zaretenok jakingo ez duzuen arren, eta Maitena, non dago Mikel ikusteko gonbitalen luzatu diegu entzulei esan diegu, benetan merezi duela, gure herriak behar duela historia honen nondik norako ezagutu, eta uste dut garrantzitsua dela. Non ikusgai izango dugu egitea? Hori da, gaur adibidez, oraindik 6:30, Golen Baionan izango duzu, 8:30 ere, eta 7:30 Donostiako Trueban, Durangoko Zugaza, zinean, edo Alondigan ere izango duzue. Bihar, Antiguo Berrin, Trueban, Donostin, esan bezala, esandako tokietan, Lamorean ere, Iruñan, eta ostegunean, getxora iritsiko da, eta ostiralean, esan beharra dugu baita, hemen, Tolosan izango dela, eta Bastero Kulturgunean ere Andoainen. Beraz, datozen 4 egunetan hori, eta astebukaeran, pentsa. Hori areagotu egingo da, beraz, ez galdu aukera, mesedez, eta joan zaitezte ikustera, merezi du, eta. Eta nahi gabe programa saioa agurtzeko ordua ere iristen ari zaigu, aipatu dugu Goiuri bihar izango dugula. Esti eta Mikel Marquezen bisita, kanpotiarrak tartean, Maia Beitia dator. Teknologiari buruz. Sí, gaur Juan Ignacio Artxoaga kirolari buruz. Bihar Maia Beitia teknologiari buruz. Zer da? Ze izango da aurrena? Laborategia. Ez dakit, Mai Gorostiaga... Serio? Oi, ez dain ezertatuko. Goiuri, badakizu Amaia Resendez dela estrenen arte bueltatuko? Egia da? Egia da! Hala, esango nun ostirara natorreta. Ze pena! Goiuri, badakizu Garazi Laxar ez datorrela estrenen arte? Ala! Nik eronditan horrela bizin nahi nuke. Inigo, badakizu Goiuri ez datorrela estrenen arte? Kri. Egia. Saiatu horrengoan. Iar daukagun saiotzarrarekin, zuk zen un burun egiteko. Baina, ostegunean... Saioa entzutea. Hori plan hona da. Baina ez, bihar gomendagarria litzateke gurean izatea, baina batez ere ostegunean beharrezkoa zen, ni naiz egongo. Baina ez esan. Bai. Ez esan, segero tortzia Twitchelarik, nahi azterketa egitea, eta behidatzea ber, zen musagin nahi zen, eta troleatu egiteiate, eta urduri jartzen naiz. Ez dien gaiztuak. Badia. Ez dien gaiztuak. Berri hon badaukat, suitzara noa eta txokolate ekarriko dut. Eta datorren astelenean ez, baina asteartean ikusiko dugu berriz ere elkar Maitena Salinas eta Lauok. Beraz, hori da, bostok. Eta
Bost. Bai. Bostok! Bostok! 69 udaran. Bai. Maitena Salinas eta Bostok balai Bostoken. Aste arte Maitena. Plazerra, muixo handi bat. Aio. Ba, garazi lasa, Amaia Resende. Astren arte. Hori da. Ondo igaro astea, ondo igaro zubitxoa. Berdin. Eta pentsatu ze saio egingo duzuen, ze Goiuri eta biok greba deialdia deitu dugu. Wow. Bai. Bueno. Eta zerbitzu minimoak zuen ardura direla dio. Bai, Gure konbenioak, ez? Bai, dio. Goiuri bihar odon etorriko zea? Bai. Vale, ze ondo. Ui. Eta zuek entzuleok ere bihar gurekin izan nahi baduzue, guretzat plazarra izango da, eta akaso zuentzat ere bai, zeletxe. Arratsaleko 4 izango gara bigarren kafean Naiz Irratiaren sintonian gauz asko kontatzeko. Eskerrik asko hori izateagatik. Bihar arte. Aio. Keep calm and bigarren kafea.